Hementxen gaude sukaldean, lanian hasteko prest, ezta? Bai. Hori da. Izena plateran egin zera? Bueno, ingo dugu, bakallo hau konfitatuta, hilar saltxakin, hilar eta urdaiazpikoakin, urdaiazpiko liluakin, eta hori da. Hori da, osagaiak esan dizkizu. Tipula, azukrea, baratxuria, burina, urdaiazpikoa, bakailaoa, hilarrak eta perexila. Listo, Aritz. Hasiko gea? Hori da, bai. Egingo dugu. Lehenengo, jarriko dugu hemen oliba olioa baratxuriakin. Bale, zua martxan. Bai, bakailua olio hontan egosteko. Bai, hoxe. Bai, lehen esaten zuen egosteko, baina oliotan jartzen duenean, izena esaten dugu konfitatu. Bai, konfitatu, bai. Hori. Izena galdatzen juten nia, denboakin. Bai. Bueno, teknikak ere ezberdina dira, eta... Baratxuria de pare bat, bai, pixkat horrela hautsita. Eta orduan, hau bakailuantzat, orduan prestatu behar ditugu bi gauza. Bata, guarnizioa eta bestia saltxa. Laguntzeko ingo dugu, tipula erdia, xetu, sartaian jarri, baratxuri ale bat ere, xetuta, hori dena egin. Hori, txikituko izan dik baratxuria. Bale. Ale batekin nahiko? Bai, ale batekin nahiko. Eta gaur jakin nahi dez zergatik aukeratu duzu bakailaoa? Bueno, maiatzaldian, eskualdean, eabak izan bakailuaren inguruan 15 aldi bat egiteko. Eta orduan eskualdeko jatetxe bakoitza egiten zuen bere proposamena bakailaoakin. Eta hau izan zen gure jatetxeko platera. Bi aste horietan platera hau egiten genuen. Beti, erabak izan zen eskualdea nahiko lotuta egon da, bakailago hauen, azkenian Euskal Herriko kostan guztia zela ez, baina bakailagoaren historia guztiakin nahiko lotuta. Hori da. Eta lehiaketa izaten da, ala bakoitzak aurkezten du lehiaketa gabe, ez da? Bai, ez dago lehiarik. Geure artean ez dago kagu lehiarik. Baratxuria, bakazu. Hori da. Listo, barrura baita ere? Bai, baita ere. Hau egiten jarri, urdaiazpiko zatitxo bat ere hemen erregosiko dugu. Bai, denekin batea zikituko dugu. Orduan, hau egiten doan bitartean saltxa prestatuko dugu. Saltxa ingo dugu Thermomixan. Jarriko dugu hilar kantitate bat urakin, eta hori birrindu ingo dugu. Gero, koladore batetik pasa, eta sutan botako diogu azukre pixka bat eta gurina pixka bat. Eta horrekin saltxa bokatuko dugu. Arki da. Hemen sartzen du bakailaoa? Ez, igual pixka. Bueno, bai, jarriko dugu. Bai, hori, konfitatu barin bada gehiagiz berotzegatik. Hau beru egongo da, Nahi izan ezko gehiore bai, baina? Ez, nahiko izango da. Nahiko izango da, ezta? Zumutelean geho hori da. Horaxi mantenduko du zeian ondo, ezta? Bai. Bizati eder. Egan, olio pixka gehiago toko dugu. Igual mantxogo jarriko dugu. Mantxogo, suabe, hori da. Zumutelean. Bai. Eta guan egizea, datorren urterako pentsatzen bakailuak beste platera bat egiteko aukera izango duzue.
Bai, hau aurten izan da Lehenengoa. lehenengo urtia, ekimen hau egin dela, eta asmoa da hurrengo urtean ere jarraitzea. Bai, Baina, bueno, pentsatzen hasita gozea, zein izango egia da? zen oraindik ez, Oraindik ez, Beti azkenengo momentuan, ezta? Beti gabiltza horrela, bai. Hori da. Bueno, A ver, termoizan ekarriko dugu hona, eta hemen... Bai, nik ura... Piskat hartukatura. Pixka bat, hemen daukagun kantidadaren hiru laurdena edo horrela erabiliko dugu saltsa egiteko. Eta, Hau pixka zu motela ipiniko diot, bai, ezta? baita ere, bai. Hori hobeto. Hobe. Listo, ura. Bai, bota. Estali arte? Ez, bai, horrelaxe. Horrelaxe. Gehiegi estali, gehiegi ez zen izan. Hori, izan gabe, ez dela gero Bai. finegi geldituko zau, ezta? Eta orduan hau horrela birrinduko dugu termomixan. Bai. Hori, bai, jarri martxan. Usten dugu ondo birrintzea. Soinu handi honekin ezin da hitz egin. Ez. Hori da. Haize kolore, bera erakutsi. Oso kolore bizia. Ilarrak gordinik daude. Mhm. Beraz, kolore oso bizi. Txiarra. Iragazi egingo dugu, ezta? Bai. Hori, hemendikan, ondo. Bai. Honekin, fine honekin, Bai. ondo iruditzen zazu, ezta? Eltzean jarriko dugu ja. Ah, ondo. Pili. Bale. Aukeratu bat, hortzen bertan. Mentxe jarriko dugu. Iragazi hemen, hori da. Hau. Bai. Motele gizua, Ez. ez ondo dugu, Bai, ezta? ondo. Hori da. Hori da, hori badoa. Ondo. Hau. Aurkezpenean hasisa kontatzen, hori pasaian egiten ari diren, itxasuntzia, ezta? Bai, baleontzi bat. Baleontzi bat, hori da. San baleontzia aurkitu zuten Kanadan fosilizatu da replika bat, orduan nahi dira, baleontzieri berriro eraikitzen, ez? Bai. Oso proiektu polita, Proiektu polita, interesgarria. hori da. Bati bat ez dalako bukatu zai egon behar, baizikan egunero irekita egongo da, aukera izango da ikusteko, Prozesua martxan ikusteko. prozesu guzti ikusteko, oso interesantia, Bai, eta batez ere ze garrantzia izan zuen garai Hori da, batean, hori da. ez, balearen arrantza Hori da, bai. guztia, ez, Euskal Herriko kostan. Zeraingo arrostegi batean ebaki behar zituztela egurrak, eta bueno, azken finean dano parte hartu, Eta ere ezta? Naparrotik etorri Handik dira datorren egurra da, egurrak, eta bai. orokorrean, horren inguruan ere eskualdean garai hortako gastronomiaz ere asko hitz egin da, bai, zer eramaten zuten baleontzitan, Hori da. eta orokorrean oso proiektu interesgarria. Bai, gomendagarria. Gomendagarria, guztiz. bisitain, eta gero badakizu Bazkaita ostatura. Hor arduraduna izango da Xabier Agote, ezta? Bai, hor... Ez beak eramango dula, beha dago Albaolako buru eza. Nik ez dut pertsonalki ezagutzen, ezagutzen dut Albaolan dagoen jendea, baina bera ez dut pertsonalki ezagutzen. Baina, proiektu lanerako polita, gogo asko dakan jendea, horrelako proiektu batean sartzeko. Bai. Aurretik ere proiektu interesgarriak egin gaituzte Albaolakoak, baina hau izan da, garrantzi handiena izan duena ez. Bai, egin izan dituzte, olako, arkuak, txalupa txikiagoa, baina gero baita ere horrekin juntzian kanpoa eta ibilbide bat egin zuen. Bai, egin zuten ere terlua inguruan, hor badago, ere pelikula bat dago, hor apaizako beto izan da dena. Zenba kontu. Hau itzalien dut. Bai, baina nena epizten da, eta listo. Listo, badoa bereza. Martxa. Bueno, hau hemen utziko dugu. Baina, askotan kontatzen ditugu olako proposamenak, bertara Bazkaitako, baina egun pasa antolatzeagatik. Bai, azkenean... Goiz buelta egin, zer ikusi, eta gero Bazkaitako aukera bat. Bai, Barsoaldeko ez daukagu kosta, baude horre kostako herriak, mendikoak ere, oso eskualde interesgarria hor bisitan etortzeko. Bueno, ilarrak hemen botako ditugu.
Gatza pitin bat, Pitin bat. asko ez. Hori da. Zuen jatetxea juteko aurrez hobeto erreserbatzia, ezta? Bai, guk erreserban beti bai eguneko menurako eta bai astebururako Bai. hartzen ditugu. Eta Oro- beti izaten da interesgarriagoa maila hartzea. Bai. Zorionez, egun askotan beteta dago. Eta, Hori da, nahi betia tokatu zitzaidan, zaiotia. bai, egun hortan nahiko Hori da. kaotikoa izan zen egun Bueno, behin isiri ondoren gustora bazkaldu nuen, bai. Baina, bueno, posten ez baita ere betia aurkitu izana, Bai. pixkatu ginen, 10 minutu, 20 minutu, baina gero gustora. Merezi izan zuen. Hori da, bai. Aspaldien izan errenterian eta ze polita da alde zarra, Bai, asko hobetu du. Bai. herriak. Eliz inguruan eta kaliak eta txukun, Bai. Txukuna dago, eta herriak garai batean ere errepide nazionala erditik pasatzen Hori zen, da, eta hori beste da. kolore gris bat zakan. Bai. Eta bai, oso polita dago. Ondo. Bueno, hau pixka eta aigoko dugu, eta bukatutzat emango dugu. Hau ere, Badoa, listo, ez dira zuelta emango galexen? Ez, alde batetik. Alde Bai, bat. niri ez zait gustatzen azala aldetik jartzea. Vale. Gero hautsi egiten da, eta orduan egingo duguna da, koilara Horregatik batekin. bota diozu olio asko, Bai. justu azaleaino iristen dela, Horixe. ezta? Hori da. Pixkat berotasuna. Bai. Gainetikan, horrexe, guzti. Bueno, guk orain konfitatu esaten diogu, baina hau azkenean pilpila egiteko betiko modua izan da. Hori da, Esan dugu pilpila lehen egin izena. egingo ginuke atea olioa eta gero pixkanaka Pixkanak, ligatzen hasi. hoixe, Hori da. hoixe. Pixkate peltzen utzi, Bai. eta gero horrela lortu, Poliki. hori da. Saltza loditzen, holaxen lortzen da. Holaxen egiten da saltza, kilpin saltza, ezta? Bai, Egin izan dugu hemen, bai. bai. Gaur modu desberdina, baina ikusi, bizkaitarrak pasarien, hendik baita ere. Hori da. Bai. Bueno, hau orduan, atea ingo dugu, utziko Bai. dugu, Hori, daun bezala ez, bai, ontzita guzti. hemen utziko dugu, ontzita guzti. Agatzea. Bai, hori, egiten du. Hori da. Eta saltsa bukatuko dugu. Vale. Bai. Hemen botako dugu, Claro, gogoratu guztioi gordinik sartu ditugula, bai, hilarrak, hori pixka da. bat egosi behar dugu. Hori da, bai. Hemen zutan, Bai, zutan jarriko dugu, bai. pixka gehiagi ere ez. Ez. Jarri gainean, Hori da, irakin bat, ezta? Bai, erekin bat, Gurina ipini duzu pixkat, gorputza gurina har pixka bezala, bat, ezta? bai, orain gatza eta azukrea Kremosida dugu. aldetik eta gero gorputza emategatik bai pixkat, ez? Hoxe. Hori da, Tako diogu gatza pixka bat, gaza pixka bat. eta Azukre pixka bat. azukre pixka bat. Azukre eta gatzak, ez? Bai. Bai, gazi gozo puntori, emategatik Ilarra berez ere gozo xamarra da. Bai. Bi modutara, hemen kreman, saltxan, eta gero hemen osorik. Hemen osorik, urdaiazpikoakin, eta moztuko ditut urdaiazpiko zatitxo batzuk gero bakailuaren gainean jartzeko. Frigituta, ala... Ez, horrela. Hola ordenik, xen. Bai. Hala, gordini. Hau badoa, Bai, hau berotzen hastean, gurina urtu egingo da, urtu egingo da, urtuko du bere gorputza, tekstura. tekstura. Bai. Fin-fina dago, iragazi dugu. Termomizetik atera ondoren, eta listo. Ze kolore polita, Oso polita. Batera oso, begitara oso itxura hona. Bueno, hau egina dago. Bistak asko laguntzen digu, Asko. Ai. Bai, ez gaude hain ohituta ez, beti zaintzen Ai. presentazioa, Zu baina pentsatu askotan mailan oso gaude hitz garrantzitsua egiten, da. eta etortzen da kamarera, eta atera uzten dunean, danak isiltzen gara. Bai. Eta Eta zitzen gara itxuraz. ondokoa ikusten dugu. Baitaren, a ber. hori da. Ondo eskatu dudan. Hori askotan ez dakigunean zer eskatu, azitzen gara aldameneko baita begira, ezta? Laguntzen digu horre, itxura ona, Eta horixe januen. horrek ze jaten Hori du, da, eta hori zer da. Hala, bai. Eta gero, naiz eta konversazio bat ian egon, kamarera jartzen duen erdilean platera, hor Ixo. isiltasuna. Hasiera, balekua. Bai.
biztekin hasi eta gero barrura. Bueno, hau, baita ere, bukatuta. Bai. Listo daukagu. Listo, orduan hasiko da platereratzen? Platera, bai. Hauxe, bertan, zati batekin nahiko. Bai, zati bat. Bi ditugu, baino batekin konformatzen naiz. Bestea merindatzeko. Hori da. Hori da, platera. Azpian. Ilar saltza. Ilarrak osorik. Horretikakin. Adibidez, mengo hau jarriko dugu. Hori da, azala goruntz, ala beruntz. Goruntz. Eta bukatzeko, urdaiazpiko zatitxo batzuk, gaina. Perrexin pixka bat. Hori da. Begira gaurko lehendabiziko platera, ze koloretzua. Berehala gatoz, azken ukituak izan da. Bakailaoa baratxuri eta oliba oliotan konfitatu. Tipula, baratxuria eta urdaiazpikoa txikitu eta oliotan egin. Ilarrak gehitu eta guztia salteatu. Ilarrak eta ura termobizean birrindu eta iragazi. Burina eta gatza gehitu eta irakin bat eman. Ilar saltza azpien ipini, ilarrak eta urdaiazpikoa aldamenean. Bakailau zatia ipini, eta urdaiazpikoa juliana eran ebaki eta gainetik bota. Listo, prest, pastatzeko. Oso koloritzua, polita. Ez zenuen parte hartu lehiaketan, baina hau itxura oso ona, bai. Zatia. Aritz primerakoa dago, Gustatzen? Bai, asko. Lehiaketan parte hartu barin bazinen, seguru honekin, lehen da biziko zaria. Urtean lehiaketa eskatu behar dugu. Eskatu zazu, hori da. Animatu zaitez, honekin, irabazia seguru. Gaurko lehen da biziko platera, hausen, eta bigarrengoa, izango da. Postre bat. Postre bat, ze goxua, bagatoz.